Bueno, gaur hemen bildu gara plaza hutsean ekologismoaren gaia jorratzeko. Ikusi da larrialdi klimatikoaren gaiak lurra hartu duela Euskal Herrian eta honi erantzuteko espazio desberdinak antolatzen hasi direla Euskal Herrian forma desberdinetan. Eta bueno, gure ustez edo ondorietako bat bada larrialdi klimatikoaren olatu honi Euskal Herritik erantzun behar diogula, klabe eraldatzaietan erantzun behar diogula eta testigu hori hartu behar dugula.